Bueno, kaixo txuri urdinak, 8 urte polit hau eta gero, placer bat izen da niretzako talde honetan egotie, eta, etapa hau iztie tokatzezat. Egun hauetan asko pentsaet, momentu pilo bat, azkenien, egia esan, 8 urte hauetan, momentu pilo bat bizitzeko aukeri uketela, ez da, izuertez, da baitaren ikusteet, egunerokotasunin lan asko inda. Eta oso pozik indako ibilbide hontaz. Akordatzen ezin dikene lehenengo egun hortan zubitan sartu ginenin. Eta bideotaz dana akordatzen ez, intziguen bideotaz. Eta akordatzen ezkizton ilusiunakela talde hontan sartzeko. Eta hendik pentsa gabe zer etorriko ziten urte hauedanetan. Eta egia esan oso pozik, azkenin zuerti euki baita ere lehenengo taldea jatzeko, debutatzeko, bizi zen dituten beste hainbeste gauza, bai lehenengo taldien, bigarrengo taldien iloera hoianak, eta baita ere gero lehenengo taldien Championsega sartzie, semifinal, final batzu jokatzie, eta hainbeste momentu. Nik esango nuke 8 urte hauetan nire etxi zen dela. Bai momentu txarra, momentu onak, danetik pasaetela, eta egia esan oso eskertuta bai realai, bai taldekidiei, bai estafeko jendiei, bai danai. Urte hauetan, bizitakoekin, zerekin egiten zara? Esan deten bezala, momento pilo bizi izan ditut da ezingo nitzeke batekin bakarrik gerau. Esan ditena, bai lehenengo egun hori, bai debute, bai lehenengo aldiz Championsen sartu ginen, bai bigarren honetan Championsen sartu ginen. Eta gero beste partio konkretu pilo bat. Eta horietaz aparte, baita ere egunerokotasunin dauden momentu txiki horiek, taldekidiekin, estafeko jendikin. Ez dakit, ezingo nuke gauza batekin gerau. Hainbeste gauza bizi zen ditugu momentu haueanetan, enitzekela momentu batekin gerako, sino askorekin gerako nitzekela. Azkenin amengo gertutasune, etxin nahola, eta bestaldetik taldekidiek egunerokotasunin dauden jende hori, ez? Etortzi entrenatzea eta euskeraz hitzeiti baita ere, edozein tokitan ez da aukera hori euskeraz hitzeiteko. Suerti uket 8 hauetan etxin egoteko. Eta, azkenin dana, bai zubietatik sartzen ezenin, seguridadeko ikasoitie. Arrobin bazkaltze egunin, arrobekukin hitzeitie. Taldekidikin txorradakitie, aldagelan, o beste momentu asko. Azkenin, olako momentu pilo bat, nik uste faltan bota goitutela. Hasteko, taldekidiei eskerrik asko ematie. Bai, sartu nintzen momentotiken oinartekuei, egia esan, danetatiken momentu txiki politek eukitu dula, eta oso eskertuta danai. Gero estafa ere, eskerrik asko nitaz konfiatzatiken, bai lehenengo estaf hortatiken xago eta intzan eta zaudenetiken, azkenengo hauetan, eukituten danai. Gero baita ere, estafin dauden hainbeste langile ez dinak ikusten igual hainbeste, entrenadoretaz aparte, oieire, eskerrik asko matie azkenin, edo zen momentutan zoze berdeula hola beti horre ondilako guri laguntzeko. Eta afizioi eskerrik asko, bai momentu honetan da bai momentu txarretan gurekin egotatiken. Askotan erresa momentu errezetan afizio gurekin egotie, eta ikusi dugula baita ere momentu txarretan o momentu zaioietan gure albune ondila animatzen topea. Eta gero, familieire oso eskertuta, askotan igual beheke sakrifizio asko indebelako, eta momentu txarretan baita ere horre ondilako animatzen, eta baita ere nahi aguantatzen azarrautan hauen inola, eta oso eskertuta danai azkenin.
listo. Vale.